Eguerdiko 12 aldera, kea ikustatu da Tolosako ferialekuko aparkalekuan. Barraketako kamioi batek su hartu du eta berehala jarri dira martxan kale garbiketako langileak. Ertzain zein suhiltzaileak iristerako sua itzali dute garbiketarako kamioiak erabiliz. Azkartasunari esker ez du kalte gehiagorik eragin eta kamioi bakarra izan da kaltetua. Beraz, azpimarratzekoa da garbiketako zerbitzuek eginiko lana.